Kaixo, Maider. Zein da enpresa hau eta zer jardura egiten dezuten? Beira, hau da Neurotika Sound, instalazioak alkilatzen dituzte, baina saldude bai egiten dira direte bai, ez bakarrikan alkilerra. Eta gehien bat otola aktuazioetan, kontzertutako eta hori denetako. Oso ondo, praktiketan zaude, ez? Eta ze praktika mota egiten dezu? Bueno, nik administrazioko egiten den guztia nago egiten, za guztiak. Departamentu, hemen ez dagoen departamentutan zazalkaruta, hemen dena egiten da toki batetikan, eta azkenen, dena. Prozesu guztia egiten da. Albaranak sartu, fakturak, ordainketak eta dena bai begiratu, dena. Eta kontabilizatu bai, dena egiten da, hemen da ikusten nago denetatikan. Oso ondo, eta guztora altzaude? Oso guztua. Baina, dena ikusten nago, dena aplikatzen nago dena ikasitako guztia, eta orduan oso guztua nago. Oso ondo, besterik ez, orduan, urrengo arte, bale, eskerrik asko. Zer enpresatan egiten nahi lana? Leitzako sarrio papel eta zelulosa. Bale, eta ze jarduera egiten duten? Bueno, Leitzeko enpresan egiten dena, enpresa handia da, eta poste langile edo inguru horretan dago, eta egiten dena da papera, bobina handitan etortzen da, aiatzen da, eta hori egiten dena da, papera hori pintatu, eta izango litzeke adibidez, tabakoan kajetian, barrune egoten dena, pizkoa zilar kolorezko papera hori, adibidez bat hori izango litzeke. Ni administrazioko ezean dago, eta egiten dena da, abastecimientos, hornitzaileei ongi etorri eman, gero erakusten diet ze behar ditugu, ze produktu eta hola planta barrenen, eta gero beraiek eskaintzen digute zer daukean. Eta zeineko begoa eskaini kalitatea, prezioa eta dena behidatuz, gero eskariak egin, pedidoak, albaranak, eta gero segimentu eman pedido horiei, almazenen sartu arte berriz. Ondo segi eta aurren arte. Bale, eskerrik asko. Primeira vez com na beira grande, passação foi dentro do reservado. Primeira vez com na beira grande, passação. Kaixo, Etziber. Egunon. Ze enpresatan aizia praktikak egiten? Esten hidraulika enpresa nago, Zukilen bertan, eta oso gustora. Zelan egiten dezu? Ni nago salmentako departamentuan, eta, eskaerak, albaranak, fakturazioa, ofertak edo presupuestoak eta egiten eta gestionatzen. Eta enpresa hortan ze egiten duten? Egiten dute diseño hidraulikoa edo sistema hidraulikoa fabrikatu zilindroa batez ere eta komponentea. Eta esperientzia ona? Bai, oso gustora nago. Bale, besterik ez, mila esker. Eskerrik asko. Nós era três, mãos tão feroz, quando saí no taco perfis comandou. Nós era três, mãos tão feroz, quando saí no taco perfis comandou. Onham tons cadeiros, onham tons cadeiros, primeira vez